nahi dezun doinu eta neurri nabesteko hause da zure gaia. Atzo hartu zenuen erabakiaz damutu egintzara, baina dagoeneko beranduegi da atzera egiteko. Atzo hartu zenuen erabakiaz damutu egintzara, baina dagoeneko beranduegi da atzera egiteko. Aurten neguan jan eta edan, gogoz egin dugu eta nahi baino gehiago azita dauka Asierrek gerri buelta. Pentsatu nuen ezin det segi hola kauen lapuñeta, ta bihar bertan hasi behar det nik ordukanen dieta. Uda honetan luzitu nahi det nik txokolate tableta. Nahi dezun doinu eta neurri nabesteko zuretzako gaia hause da. Zure 5 urteko umeak hause galdetu dizu gaur. Zer esan nahi du mutil katxarroa izateak? Ume bizkorra ateratzeko naiz egin nuen errezu, gauzuk aldera etorri eta eman dizkit 3 mezu. Aizu aitatxo erantzuidazu, zuk ondo esan dezakezu, egunen baten izango zera eta ikusiko dezu. Zuretzako gaia hause da. Aldizkari ezagun batek dirutza eskaini dizu aldizkarian biluzik ateratzearen truke. Eskaintza onartu ala ez zalantzan zaude. Gaur 7:00 nere mobilak pipi oihartzuna, ta interbiutik deitu didate, ta hor hasi naiz zer suma. Biluzik jarri eta egin nahi dute argazki bilduma. Naizta tarteka etorri zaidan nei pentsamentu lizuna. Gero kalean sarri jendeak jartzen duko petiluna, taldamenetik gaizki esaka asiliteke laguna. Erabakia hartu det, ta ordoa erantzuna, sakel betea baino gehiago maite det duintasuna.